Kaixo denei eta ongietorriak Matxerriko Koplazarrak podcastaren saio berri honetara. Ni enekoroz naiz, ekintekin bezala topatu nazakezu sarean, eta hau astera doa. Hau lehengo saio tematikoa izango da, batzutan tematikoa izango da, batzutan ez, baina hau tematikoa da. Eta iruditu zait lehengo saio tematikoa egiteko, interesgarria zela identitatearen kontuaz aritzea. Uste delako Euskal Herrian oso presente dagoen gauza badala, ez? Eta orduan, zentzua zeukan, nola podcastaren ideia oso hasieratik zan, Euskal Begiradatik karnabala aztertzea, pues, zentzua zeukan honekin hasteak. Hala ere, gauza bat nahi esan. Beste herri bada, beste background batekin, beste bizipen batzukin, beste arazo batzukin, eta antzekotasunak daude, baina ezberdintasuna daude baitare. Orduan, ez nuke bilatuko guztiarekin ados egotea, baizik eta gehiago beste herri batek mundua nola ikusten duen ezagutzea. Pixka bat begirada hori sustatuko nuke. Ez bilatu guztiarekin ados egotea, eta batzutan ez edatea ados egongo, ni erez. Baina interesgarri irutzen zait, besten begiradak ezagutzea, bale? Eta orduan, pues, nik hortik hartuko nuke. Bueno, eta behin hau esan da, hasiko gea gaurko saioarekin. Lehengo gauza jarriko detena oso ezaguna da, segurenik gehienek entzun dezue, baina horregatik nahi nun jarri lehengoa, porque gero erdian jartzeak ez dauka zentzurik. Eta da, Jesus Bienvenidoren Las hijas de Neptuno konpartxearen Vivo en un planeta paso doblea. Justo, esan behar dut gainera, Jesus Bienvenido etorri zan hau kantatu, baino ez horren beste lehenago Euskal Herrira, eta lehengo aldiz ikusi nun zuzenean, obviamente ezagutzen nun, oso pertsona ezaguna dalako, baina lehengo aldiz ikusi nun zuzenean, eta pila gustu dutzean, egia esan. Ez ditu nik esango nituzken gauzak esango, baino interesgarria entzutea. Orduan, uzten zaituzte donekin, denek ezagutzen dezuela, orduan, pues, misterio gutxi dauka. Paso doblea berri zentzuten, ez nintzen gogoratzen ze polite esatuten Euskal Herria eta zenbat emozionatu nindun horrek. Hori ere esan barra daukat. Bueno, baina dauka intrahistoria bat gainera gauza honek. Eta da, normalean, helduen txapelketak eta umen txapelketak temporalki koinziditzen dute. Eta umen txapelketak asko zaten zio mediateko txikiagoa izaten du. Bueno, helduen txapelketan baten bat ari zan hizkuntzen aurkako bere gorrotoa botatzen, bale? Eta jendea geunden oso haserre, ez? Geunden esaten noazoaz, kolega, zeizait, eta bar. Bueno, behintzat nire inguruko jendea, dala inporta itena. Eta hori geunden oso haserre kantatzen ari zan erekin. Eta batek esan zuen, aizue, baina entzun dezue umen txapelketan kantatu dutena, eta gehienek ez denun entzun. Eta, klaro, kontraste horrekin izan zen askoz bestialagoa. Berriz ere esango dut, kontuan hartu, 150 martalde juten diala,
150 talde horietan ez dagoela bat ere homogeneidade ideologikorik, eta orduan bate kantatu aldizula A eta besteak Z. Oso ohikoa da hori, eta, bueno, hortara ohituta gaude, ez dakit hortara ohituta gauden, baino hori da dagona. Orduan, izan zan xok asko zaundiagoa momentuan bizitzea, zaborrutxe entzuten egon, eta esatea, joder, esperantza dago, eta belaunaldi berriek, ez? Beste espiritu bat dakarte, eta, bueno, pues, horrek egintzun oraindikan bereziagoa izatea guretzako. Bale, hau izan da lehengoa. Baina, klaro, ez dugu hori bakarri jarriko. Bigarrena izango da, humorezko zerbait izango da, oso rollo ezberdina dauka, oso motza da, eta kalekoa da. Ikusiko ez dude, bueno, kalean ezberdintasun batzuk daudela. Hau jarri nun sare sozialetan eta jendeari asko gustatu zitzaion, nik ezakit, podcast hau entzun gauten entzulei berdin gustatuko zaien, baina, bueno, iruditzen zait, bastante kuriosoa dela hau jartzeko. Así que, Txirimix deitzen da, Txirimix da txirigota mixto bat, dos hermanasekoak dira, eta, bueno, Txirimix dos hermanas, baina ezakit denak dos hermanasekoak dira, baina, bueno, posible da. Epaile batzuz zijoa zela usteet, ez gogoratzen izenaz, baina hori, Txirimix, bale? Neri asko gustatzen zait pertsonalki, egia daukatela oso humore ez dakit partikularra, baino bai berea, bale? Eta orduan, edo sartzen zea, edo zea sartzen. Ni sartzen ez, orduan, bueno. Bale, orduan, Txirimixen kuple bat, gainera da gauza bat gutxitan jarriko etena, da humorezko komposizio bat, oso motza, eta divertigarria. Bueno, haber gustatzen zaizuen. Quiero partir una lanza a favor de mis compañeras vacas, porque ligar con los escaldunes es una proeza. O será que ellos no comprenden mi sutileza. Le dije a uno de broma, si tú me enseñas a hablar tu idioma, yo a ti te enseño francés o griego, lo que tú quieras. Y ese día no follé, pero me sacao el velo duquera. Eta zeirut zaizue. Gustatu zaizue gustatu, sartu zeate beraien humorean, etzete sartu. Urrengoa pixkat mutantea, bale? Daukate egin da progresio bat buruan, eta urrengoa pixkat mutantea. Hizkuntzari buruz dijoa, bai, identitateari buruz dijoa, bai, baina liberan ez. Bale? Konilekoak dira, Los 11 ditzen da hau egintzun txirigota, eta bueno, hau kantatu zuten, kuarteta hau kantatu zuten. Gero itzen goizuet, honi buruz daukan teoria batez. Hace por lo menos un siglo, en 1910, quedaron para la historia 4 cosas de interés. Regresó el cometa Halley, vino al mundo ya justo, y orientado hizo la mili, y Cádiz se fundó, aunque el Español de Cádiz fue el equipo principal, hasta que en el 29 se perdió de la ciudad, en la Salle Mirandilla, la leyenda renació, y llevó el nombre de Cádiz a segunda división. Ale Cádiz, ale, ale Cádiz, Mateo Núñez, Bueno Soto y Fermín. Ale Cádiz, ale, ale Cádiz, Román Adorna Díaz y Camilo Lee. Hau benetan gauza turbo flipante izan zen, maite zaituten musikarekin kaiz futbol talderen historia kontatzea, gainean hilasartekoa naiz, eta horrek oraindik handigarriago egiten du, zuzenean ikusi nuen hau, eta, badago gauza bat pixkat innovadora izatearena, ez? Pixka bat nahi du bakoitzak musika bilaketa egin, eta nahi du aurkitu zerbait agian bestek egingo ez dutena, porque pues, urte batzutan abestiren batek petatzen baldin badu, jende guztiak egiten du
kuartetaren bat abesti horrekin, eta ja nekatu egiten du, ez? Eta orduan, badago olako bilaketa bat, zerbait ezberdina aurkitzekoa. Baina azkenean, konileko pau batzuk maite zaituten musikarekin kantatzen. Egia da, nik hemen beste gauzat esan behar dut, ni lasartekoa naiz. Ni Takolo Pirritx eta Porrotxen musikarekin hasi naiz, Pirritx eta Porrotx entzun ditut, Pirritx, Porrotx eta Mari Mototx pixka bat helduago hartu diten zerbait da, baino baitare azkenean nire herrian hori derrigorra. Eta orduan gauza bat ezkonturatu naiz. Eta egiten dituzte bertsio asko. Lehen behintzat ni txikian nintzeneko musika asko bertsioak dira. Orduan, ez dut inoiz jakin, maite zaitut bertsio badan edo ez. Maite zaitut musika originala, ez da originala, ez nago seguro. Eta litekena da, izatea bertsio bat, abesti super ezagun batena, baina nik ez ezagutzen. Orduan, nire teoria da, dirudinez Euskaldun asko juten diala, Euskal Herritar asko juten diala, konilera oporretan eta horrela. Orduan, han inguruan, beraiek dauden inguruan edo, Euskaldun asko egongo ziala, eta orduan, abestiak petatu zunean, jarriko zutela abesti hau denbora guztian, ia Euskal Herritar guztiek egin genuen bezala. Eta orduan, hortik hartu zutela. Baino, da gauza benetan liluragarria, oraindikan ez dut superatu. Kaiziko karnabaleko momentu arraronetako bat, baino aliberean berezinetakoa, eta benetan, eski gaiarekin ez dauka zerikusirik, eta orduan liluragarria iruditzen. Musikak eta letrak ezakitzen batera arte enkajatzen duten. Baina liluragarria iruditzen, eta iruditzen zait saio honetan, justo konkretuki honetan, zentzua zeukala jartzak. Eta hau zan hibridoa, bale? Orduan, hauta gero, hasiko gehaia bestelako gauza seriagoekin, izan ere, andaluzek kantatzen dute asko euren identitateari, euren hizkerari, euren herriari, eta hori agian ez da horren ezaguna hemen. Eta iruditzen zait interesgarria dela hori ere entzutea. Orduan, entzungo ditugu horren adibide batzuk. Karnabalean niri gehien gustatzen zaiten generotako bat, PSOE-ri egurra da, vale? Badago PSOE-ko pertsona oso garrantzitsu izatera zijoan bat, momentu honetan ez dakit zertan dabilen, eta probablemente asko jetxi da bere espektatiba maila, baina momentu honetan zegoen oso momentu altuan, vale? Eta kantatu zioten berari, egurra emateko, baino aldi berean bere umeari, eta identitateaz ari da bereziki. Orduan, Paso Doble hau da niri asko gustatzen zaiten konpartxa batena, esan dizudana gehiagotan, deitzen da Los Equilibristas, eta Paso Doblea da Hijo.
ese acento que tiene. No digas ni mu de la blanca y verde, ni que abuelo solo es un fontanero. Intenta mejor tratar de esconder las raíces sureñas de tu corazón, que lejos de aquí nos espera una vida que es mucho mejor. A veces hay que desertar para cumplir tu ambición. La vida es así, tú tienes tu gente, no importa si quieres trepar y subir. Recuerda que tú eres el hijo de Susana Díaz. Reniega, niño, por Dios, lo mismo que renegó tu madre de andar. Irutzen zait, gure herriak Andaluziarekin alderatuta ezberdintasun nabarmenak dituen arren, baitula baita ere antzekotasunak, eta antzekotasun agian ez horren nobioetako bat da hizkuntzarekiko, hizkerarekiko edo identitatearekiko jazarpena. Kasu honetan, euren hizkera klase basikoa dela esaten, euren hizkeragatik lotxerazten, euren hizkeragatik karikaturizatzen, eta barrez. Eta, orduan, nola, leku batzutara iristeko euren identitatearen partean zerbait aplakatu behar duten, eta guzti hori eta iruditzen zait, oso errez identifikatu daitekela euskaldun bat horrekin. Oso errez identifikatu daitekela euskaldun bat sentimentu horrekin. Eta beste letra bat oso modu ezberdinean eraikia, baino gai gutxi gora bera antzekoari buruz, el perro andalú konparsak egintzun, eta los pobrecitos castellanos deitzen da. Lehengoa gehiago zan pertsona bat izuzendua, pertsona batek Madrilera jun behar duen pertsona batek kasu honetan eta bereien begiratik Madrilera jutea hobetzea da, ez? Postu goragoko postuetara igotza. Eta hemen aldiz kontrakoa da. Orain da castellanoak jartzen ditu, baina jartzezaken beste dozen, baina castellanoak jartzen ditu, eta esaten du, zuek eske ezaiate gai gulertzeko, eta ezaiate gai gulertzeko, eta juzgatzen gaituzue, eta esaten diguz eskaitz egin ondo, eta osea, ikuspegi ezberdina da, baina niri asko gustatzen zaiten paso doble bada, esan behar dut zen bestela, rebentatu ingoet, ez bat esaten. Asko gustatzen zaiten paso doble bada, baina dago neska bat YouTubeen, Isla Crawford deitzen dana, oso ondo egiten duena paso doble hau, oso ondo niri askoz gehiago iristen zait egia esan, eta gomendatzen dizuet hori begiratzea. Ni jarriko dizuet ofiziala, pues porque ofiziala jartzeak zentzua dauka, baina bai gomendatzen dizuet oso fuerte Isla Crawford entzutea, dauzka paso doble gehiago, nik guztiak gomendatzen dizuet entzuta, porque niri asko gustatzen dula kantatzen duen, baina hau konkretuki, Los Pobrecitos Castellanos, oso guai da, oso guai da. Castellanos no pueden seguir nuestro acento, me cuesta entender cómo hablamos, necesitan ir más lento, los perros que los sustituyen, hay quien pide abiertamente, eso mismo a mí me ocurre, con la jerga de Gürtel, que mi señor presidente, por fin, nuestro verbo en grito se acabó.
mía sería la lengua madre. El alfabeto de los fenicios, ese tartesio de voz de plata, ganó una mora, el latín graba en el cuerpo, el romance de los pueblos, la escritura turdetana desde el monte hasta la playa, es un dialecto adaptado al día a día, se llama sabiduría en continua evolución. Ay, mil y un vocablo reducido a lo concreto, que no hablamos malamente, hablamos mucho más tiempo. No es este amigo mío, que mi idioma sigue vivo, por paletos como yo. ¿Cómo es posible que no me entienda si tu memoria está escrita en el sur? Cuéntame, y ahora, si el inculto no eres tú, si el inculto no eres tú. Urrengo paseolea oso gutxitan entzun dut, egia esan beste lekutan, esan nahi nik askotan jarriet, baina oso gutxitan entzun dut beste lekutan, ez dakit zerbait pasatu dan berarekin edo ez dakat idearik. Ez daukat ezagutzarik paseolearen kontestuaren inguruan, paseolea berarena, bale? Historiarena bai. Un 4 de diciembre ditzen da, eta da Raza Morarena, 1978koa, okerrez banago, porque ni orduan ni neon jaiota, ez nun karnabala jarraitzen, así que agian urte bat gora, urte bat bera. Baina, uste 1978koa. Un 4 de diciembre kontatzen du 1977ko abenduaren lauean, nola Manuel José García Caparrós hiltzuten, momentu horretan Andaluziar autonomiaren alde zebiltza manifestatzen eta bar, eta bueno, kontestu horretan hiltzuten Manuel José García Caparrós militantea. Neri asko gustatzen zaiten paseole bada, egia esaldiren bate txirriatzen ditela, baino asko gustatzen zait. Eta orduan jarri nahi nizuen, iruditzen zait identitatearekin bastante relazionatu dagoela, naiz eta agian orain arte gehiago izan da hizkuntza eta bar, eta hau beste zerbaidan, baina bueno, iruditzen zait logikoa dela hemen jartzea. Así que hori. Raza Mora, un 4 de diciembre, Manuel José García Caparrosen omenez. Paseolean esaten dute José Manuel, baina ikusieten dokumentazio guztian Manuel José jartzen du, orduan. Ulertzen dutena da, paseolea dago lagaizki, bale? Ez beste guztia. Así que bueno, hau esan da. Un 4 de diciembre muere un malagueño y una bala traidora le quitó la vida, tan solo porque estaba queriendo a su pueblo y alzando la bandera de su Andalucía. Seguro que la mano que apretó el gatillo, no importa de qué lado ni de qué partido, es una mano sucia de arma retorcida. ¿Por qué razón? ¿Por qué razón? Señalaron con sangre la fiesta de los andaluces, con un asesinato que a nada conduce, pues no renunciaremos a nuestra autonomía. Andalucía, tendrán como escudo nombre y orgullo, tu furia y tu fe. Los malagueños te llorarán siempre y nunca te olvidarán, José Manuel Caparrós. Tu bandera blanca y verde, ahora que nadie te apunta, cuelga en el cielo azul, en el lucero mayor, dile a las estrellas que eres andaluz. Bueno, orain saioren amaiera atorria,
aurrekoan esan nizuen bezala, pasoble berdina jarrikoet, beti lehengo 3 saiotan behintzat horrela izango da, egia esan gustatzen zaiten dinamika bada, azkenengo pasoblea errepikatzea, baino ezakit hau errepikatuko duten beti, edo beste bat jarriko duten. Egia esan bat generikoagoa gustatuko litzake, baina bueno, zentzua ukan ere buruan honekin amaitzeak, lehengo 3 saioak behintzat, así que honekin amaituko ditut. Kasapuertako txirigotaren letra bada, Palestinaren aurkako genozidioa salatzen, neri asko gustatzen zaiten autore batek egin du, eta egia esan aurreko urteko txapelketan oso gutxi kantatu zitzaion gai honi, eta orduan horrek egintzun letra hau indarra handi sartzea. Orduan, bueno, gelditu zait hiltzatuta memorian, eta horregatik amaituko dut honekin. Kontaktuan jarri nahi badezue gogoratu ekin nahi zela Mastodonen, Instagramen eta Telegramen. Honetaz gain Peertuben ere nire bideak ikusitzak ez ekintekinen izenean, baina ez dago kontaktatzeko modurik, así que, bueno, nahi balin bazue, pues guai, eta bestela tal. Gero, baita ere, norbait kasualitatez egongo balitz karnabaltzaleren bat, eta nahiko balu bidali audioren bat, eta pasoble edo dana lakoaren proposamen bat, sartukoet. Ibanekin hitz egiten egon naiz, azken egunetan, Iban da nerekin batera bikolorete egintzuna, eta beak esan du, igual animatzen dela, orduan baitare nahi zuet luzatu gonbiapena bestei, nahi badezu egin azalpenen bat, eta esan ze komposizio jongo litzateken gero nik sartukoet, eta hori, esperoet gustora entzun izana, eta aurrengo arte. Estamos ensayando, Yo sé que van a... No, espérate, vamos a empezarlo muy bonito. Ahora estamos jugando el partido. Yo sé que van a decirme que aquí no pega este paso doble, porque lo que toca ahora es disfrutar. Lo que pasa es que la rabia que tengo es tan grande que no se me va de adentro ni en carnaval. Yo salgo en chirigota pa' desahogarme con el humor, pero es que ya el chiste no aguanta ni tanta vergüenza ni tanto dolor. Yo me cago en todos los muertos de Netanyahu, igual que se cagan los de la humanidad, porque cada niño o niña que está matando son hijos de mi país y de mi ciudad. Yo me cago en todos los muertos de Netanyahu, su estado y toda la farsa internacional, que mira con cara tonto el asesinato de reuniones de caricatos que solo muestran complicidad, y luego querrán que no vengan atentados, el terrorismo lo han consagrado bajo los escombros de un hospital.